Eskerrik asko eta ongi etorria guztiak Sakanako etxera egunera. Kartzela eta kartzela politika herri hau makurrarazteko sortu bazuten, herri honek lortu du, lortzen ari da kartzela menpean hartzea. Sakanara begiratuz, azken hamarkadetan ia herri guztietan ezagutu baditugu presoak, erbestaratu edo atxilotuak, gaur egun soilik Etxarriaranaz da preso politikoak dituen Sakanako herria. Hainbestetan amestu dugun preso eta islaririk gabeko Sakana, ia errealitate bat dela esan genezake. Euskal Herri osoari begiratzen badiogu, 30 inguru dira preso eta ieslaria dituzten herria. 114 preso orotara eta 13 ieslari eta 3 deportatu daude. Gauzak ongi bidean eta besteak beste, Frantzian betetako kondenen onarpena gauzatzeko urratsak arintzen badira, kopuru horiek bere eginen dute hurrengo hilabeteetan. Kartzela eta kartzela politikak eragindako oinaze kolosalak markatu duten fase historiko eta politikoaren amaiera merezi duen bezala ospatzen ere jakin behar dugu. Herriaren lorpen bat delako, bidean galdu ditugu oroipenek merezi dutelako. Jakin behar dugu fase historiko politikoa ixten, kartzelarik eta erbesterik gabeko etorkizunari ateak parez pare irikitzeko. Indar berriekin, tresna politiko eta organizatibo berriekin. Euskal Herria dugu irabazteko. Eskerrik asko eta biba zuek!